herriko paretak, herriko taupada soren miraia, egun argitzerako ezabatuak. Pareta txoriak eta muskerrak pausatzen ez ziren pareta lakarrak eta ospelak, grisak, urtetan, geruzaz geruza izugarri loditu dena. Ametxen, maitasun aitortzen, aldarrik apenen, gertebera aldatzen zirriborro. Desordutan urgentziaz, esprai kolpez inarrositako pareta grisak, egun argitzerako ezabatuak. Itxumustuan, eskurdurien trazoak, behin, irritan, amaikalditan ostendutako grisa. Zoritxarrari ies egin aiean, aldarriz paratutako deiadarrak. Bulkada berrien topagune desobediente. Mesfidantzaren arrak erraz topatzen duen lur biguna da gurea. Gezurrak lanak izan ditu gurean ernetzen. Torturatuak badaki. Badaki bidearen malkarraz. Badaki mina non dagoen uzkurturik. Non irauten duen sukarrak. Pareta txoriak legez, joan etorri engaiatuan, banan-bana eguratutako zotze zondutako kabi abegikorra, emaitza gaurkoa, Mikelen txokoa. Grisa ostendu eta historia eta memoriaren lokarriak estuki txirikordatzen diren agertokia. Mikelen txokoa, zigorrapetasunarekin bukatu eta egia, erreparazioa eta justizia aldarrikatzeko egikaritzeko bidean beste mugarri bat. Torturatuei gure begirunea, babesa eta elkartasuna aitortzeko espazio publikoa. Mike, Jon, Idoia, maite zaituztegu!